Iepa ikasleo goratu debatze bigarremen gaudela lehenengo unitatean, sorionan neurrian da ona. Horreko bideoan, Pitagorasen teorema saldu zan, hirugarren puntuaren baitan, triangeloen buruzko teoremen baitan Pitagoras saldu zan, kasunetan, bideotonetan, Talesen teorema aplikatuko da. Eta hongo dara duta baita ere, bosgarren adierazle honekin. Problema bat egongo da, eta problema horretan, Tales aplikatu behar izango da. Guazen. Talesen teorema saltzeko argi eki behar dozue, pasan urtean ikasetako irudi lauen antzekotasuna. Gogoratu. Irudi antzekoetan proportzio bat aplikatzen da. Adibidez, hemen irudi bat dugu, irudi horren zabalera da 1500 eta 2000, eta gero bigarren irudi antzeko bat dugu, eta bigarren irudia da 3000 eta 4000. Eta antza, proportzio bat mantentzen dute, bai hori frogatu imar da. Zeran frogatzen zan. Nik hemen, altuera 4000koa da, eta bigarrenaren altuera 2000koa da, zatiketa ginez, ikusiko dut zelan, hau, honen erdia dana. Edo hau, honen bikoitza. 4000 zati bi, honek zen nahi dau, bikoitza dala. Antzeko izateko, altueran bete dana, hau da, bikoitza izatea edo erdia izatea, zabalaren ere bete behar da. Eta hemen ikusten dugunez, 1500, 3000, bikoitza edo erdia da. Hortaz, hemen ikusten den moduan, irudi bi hauek antzekoak dira. Prozedura berdina aplikatzen dugu triangelutan. Bi triangelu ekiko ditugu, bi triangelu antzeko ekiko ditugu, eta Talesen teoremaren arabera, proportzio bat egon bar da, bi triangeluen aldeen arabera. Hau da, hemen triangelu honetan, hemen triangelu bat dugu, eta gero beste bat txikitxagoa dana. A eta B prima, zati A eta B egitean, lortzen dugun emaitz hori, bete behar da AC prima, zati AC egitean, eta bete behar da B prima, C prima, zati B, C egitean. Guk hemen erabili duguna da, triangelu handienen alde hau, zati txikia, eta bete behar zan guztietan. Kontra egiten badugu, baita. AB, zati AB prima egiten badugu, bete behar da beste denatan. AC, zati AC prima, BC, zati B prima, C prima. Adibidetara goaz. Irudian ikusten da. Daukaguna, pertsona bat, beste pertsona bat, eta zuhaitz bat. Eta gure helburua da, zuhaitzaren altura neurtzea. Horretarako, badakigu lagunen arteko distantzia, A eta B primen arteko distantzia, 3,20 metrokoa dela, badakigu A eta B-ren artean 6,4 metro daudela, bai, zeren da 40 centimetro, 6,4 metro, eta horrez gain badakigu pertsonanen altura 1,80 metrokoa dela. Hortaz, neurri hau ezaguna, handia zati txikia egiten dut, eta bi emoten du. 6,4 zati 3,2 egiten dut, eta bi emoten du. Zesan nahi dau bi horrek? Hau dala, honen erdia, edo hau dala, honen bikoitza. Hori horrela izanik, hau izan bar da, honen erdia, edo zuhaitzaren altura izan bar da, pertsona horren alturaren bikoitza. Hemen, ikusten da, zelan, bider bi egin bar danez, hemen ere bider bi. Hortaz, zuhaitzaren altura 3,6 metroko izango da. 1,2, bider bi. Beste adibide honetan, kasu honetan, problemak ebasteko zantzioa erabiltzen dugu, baina, prozedura bardina da. A eta B-ren artean, makiltzo honen altura, 2,5 metroko da. Putxuaren sakonera, CD, kalkulatu behar dugu, eta datu ezagunak dire, makilaren altura, 2,5, gero makilatik eta onarteko distantzia, 1,5 metrokoa, eta gero baita putxuaren zabalera.
lau,5 metro. Orduan, badakigu trangelu txikiaren BC-ren neurria, eta badakigu trangelu handienaren DE neurria. Hortaz, hau, zati hau eginez, eta hori eginez lortzen da iru, zesan nahi dau, iru horrek. Hau dala, honen erena, edo hau dala, honen irukoitza. Hortaz, zen bat izango da putzuaren sakonera? Aberen irukoitza. Hortaz, 2,5 bada, 2,5 bada makilaren altura, hau, irukoitza. Hortaz, putzuaren sakonera zein izango da? 7,5 metrokoa, 2,5 bider hiru.